Hilabete daramagu HTaren aurka eusten eta obra txikixoarekin jarraitzen dutela ikusten. Guk kanporatzen ahalegindu dira, polizia mota guztiek argazkiak ateratzen dizkigute, zelatatu egiten gaituzte, identifikatu, eta gu beldurtzen ahalegintzen dira egunero. Atzo ere bigarren aldiz saiatu ziren adifekoek ertzaintzarekin lagunduta delito ekologikoagatik salaketa entregatzea baserrian zegoen jendeari, baina ez zuten lortu. Erresistentziaren baserritik diotsegu ez diegula utziko heriotza zabaltzen duten makinekin zapaldu gaitzaten, eta era guztietako ekintzak antolatzen jarraituko dugula obrak oztopatzeko eta lurra errespetarazteko. Hori guztia dela eta berriro deitzen diogu jende guztiari antolatzen ditugun ekintzetan parte hartzera eta baserrian txandak egitera. Lurretako San Andres auzoan lurra ondoratu eginda baserri batzuen ondoko landan. Azpian, Larrinagatxutik Orosketara doan tunela zulatzen da biltza, eta horren ondorioz, gaineko landan zulo bat agertu da. Inguruko baserrietakoak esan dutenez, tunelean bertan lanean zebiltzana konturatu dira lurra jauzi dela, eta astelenean, ekainaren 14an, adifeko 7 bat auto joan dira ingurua begiratzera, eta zuloa plastikozko esi batez inguratzera. Abiadura handiko trenaren aurkako koordinadorak HT gelditu elkarlanak ekainak 19irako nazio manifestazioa deitzen du Bilbon. HTaren hipotekak itotzen gaitu HT gelditu lemapean burutuko den nazio mailako manifestaldi hau arratsaldeko 5:00 irtengo da Bilboko Biosakratu plazatik. Aurrekontu publikoetatik HTaren lanek suposatzen duten diru sauketa eta beronek dakarkigun hipoteka larria salatzeko. Azpiegitura erraldoi honen eraikitzeak jendartean eragiten duen errefusetxearekin batera dituen eragin ekologiko, ekonomiko eta sozialengatik.